Berrikin Kanada, pixkat herri guztitikan zehar, zazkigune antolatu ditugu, eta gune bakoitzean, ekintza desberdin bat egongo da, eta hau izango litzake pixkat, herri mailan, adin desberdinetako jendien kohesioa emateko, ondo pasatzeko batipat, eta saltza pizteko. Pixkat izango litzake kamillotikan beraka, gune, zazpigune desberdin jarritxeu. Eta zazpigune gune bakoitzean egongo da arduradun bat, eta parte hartzaileak pista desberdinai jarraituz, gune bakoitzea aiatu beharko du, bean ekintza burutzea. Hasiera batean udala urritzakin kontaktuan jarri zen, eta pixkat moldatzen hasi ginen nola zekan izatia, ze ideia ginazkaun, elkarrekin, eta gero ja hasi ginen eragile desberdinakin kontuan, behaiekin kontatzen, behaiekin kontaktuan jarri, eta aberbeek zertako zuen prez, zenbat, ea berronde iritsi zitzaien, ze gehituko zuen, da, orduan azkenian da, udala, urritza eta beste eragile batzun artean sortu den jolas moduko zerbait. Erantzuna ona izan da, 180 zozea apuntatu dira, erantzuna ona da. Bai nahiko genuke pixkat ez zentratzea inbeste 7-16 urte hortan. Helduak apuntatu dira, gero ez datuk naztuak, heldu eta aurrak, eta nahi da, eta aurten nola tokatu da, aber ondo ateatzean, da aurren guztian ja asko zabalago izatean. Atzitan frontean elkarteko beha da, no? Eta hor pixkat elkarteko ja talde danak, eta behatetan emango jo bazi ere ezin zai, ordu erdiko txandako izango ja, eta ordu bat erretan buka eramango zaio parrilla da batekin.